Agertzen ez bada, berriro zozketatuko dugu. 16-18. 1618. Bueno, berriz ateako du, beste zenbaki bat da. 1621. 1621. 1621. Bai, hau bai. 1621. Bueno, aurreko amartzagarrak udaletxera ekarri. 5 urteko epea. Bueno, honen bestez, bukatuko du gure zozketa lanak. Herri. Bestea. Bai. Hori da. Harri arte. Propaganda hona farmazita. Izango gara, probalekutik. Ventaja guztiakin zeruak egina mundua pasatzeko lagun atxeina.